Aurra bi dezaket? Bai, horretarako, bai. Vale, primera. Bueno, eskerrik asko hemen egoteko aukera emateagatik, hori lehenengoz. Hasi baino lehen, hasiera pertsonal bat emango dut, bale? Niretzat da nire lehenengo aldiz hitzaldi bat emanez euskaraz, oso polita da, benetan, zeren garrantzitsua da niretzat euskaraz bizitzea eta lan egitea. Eta egon naiz urte asko, biak egin barik esango nuke, umeekin, eta aipatu duzu, non dau, ez dakit, aipatu du porrotzek, ez da? Umeekin berreskuratu dut behingoz pizkatxo bat euskaraz bizitzea, baina euskaraz lan egitea oraindik momentu honetan bada, dira nire lehenengo pausoak. Orduan, benetan eskerrik asko, aukera ematea, saiatzea, ez da? Osak, espero dut urrengo urteetan, gero eta errezagoa egitea, eta egunen batean ikusten badidazue, nirekin mesedez egin euskaraz praktikatzeko. Hor ja, izten dut nire irekiera, eta bueno, ja joaten naiz gaiarekin. Bueno, zer da adimen artifiziala? Gero, sakonduz joango gara teknikoki, pizkatxo bat, baino hasteko nik uste dut definizioa ondo dagoela, ezta? Marvin Minskyk esan zuen, eta da makinek gizaki baten adiminarekin lortu lituzken gauzak eginarazteko zientzia da. Orduan da, hau da pizkat pentsatzeko, baino joaten bagara pizkat barrurantz, badaukagu adimen artifizialean, badauzkagu datuak, ezta, sarreran, gero badaukagu algoritmoak, esan duzuenez, pertsonak egiten, prestatzen ditugun algoritmo hauek, zer egiteko, eta baita ere, ez dut esan, datuek baita ere guk prestatzen ditugu eta aukeratzen ditugu. Orduan, bi momentu honetan, datuak aukeratzean eta algoritmoak pentsatzean, diseinatzean, pertsonak asko daukagu esateko. Eta badaukagu irteera desberdinak, ezta? Orduan, guk esaten duguna baiken, adimen artifizialea aplikatuaren erronka, zeren ez da adimen artifiziala horrokarrean, baizik eta aplikatua zertarako, zer egin dezakegun teknologia hauekin. Esaten duguna da erronka handiena komunikazioa delan batzutan, zeren negozioa eta teknologia elkar egin behar dutela lan. Orduan da, jende desberdinak, esaten dugu hemen negozioa eta teknologia, baina baita ere legezko arauak, zibersekuritatea, badaude arlo desberdinak eta baita ere teknologia desberdinak, orduan komunikatzeko ez da erretza, ulertzeko pertsonen artean. Orduan, sakonduz pizkat Euskadiko adimen artifizialaren ekosistemako eragileetan nortzuk garen. Hemen badaukagu prestakuntza zentroak, bai arautua eta ez arautua, zeren badaukagu eta baita arautuan unibertsitateak, baina oso garrantzitsua hemen baita ere lanbide heziketa, eta hori da prestakuntza, baita ere badaude agente zientifiko teknologikoak, hemen gaur parte hartuko dutela baita ere, eta gero enpresaren ikuspuntutik badaukagu adimen artifizialaren hornitzaileak, adimen artifiziala egiten dutenak, eta baita ere erabiltzaileak, ezta? Beraien zerbitzuak, produktuetan, edo prozesuetan adimen artifiziala erabiltzen dutenak. Eta garrantzitsua da baita ere, esatea, ekosistema honetan erakunde publikoek baita ere hor egon behar dira, eta badaude, zeren beraiek baita ere adimen artifizialaren erabiltzaileak direla. Orduan,
Datu batzuk emango dizuet, bueno, justo atzo argitaratu genuen baiketik nola dagoen adimen artifiziala erabilera Euskadin, ez da diagnostiko pizkat sakona eta luzea, hemen ekarri dut justo hiru datuak, baina nahi baduzue informazio gehiago hartu dezakezue. Hemen, esango genuke erakundeen eguneko 12,2ak adimen artifiziala sistemak erabiltzen dituzte. Administrazio publikoetan eguneko 16,4 da datua. Eta garrantzitsua da baita hemen Euskadin 400 erabilera kasu baino gehiago identifikatu egin direla. Eta hauetatik 113 baiken bazkideak diren erakundeen erabilera kasuak dira eta baiken katalogoan bilduta daude. Hau zergatik da garrantzitsua, gero esango dugu, baino zeren hemen gauza hauekin hasteko oso interesgarria da ideiak hartzea. Batzutan, hasten bazara pentsatzen horri zuriarekin da, asko ere zailagoa. Orduan, katalogo hauek edo informazio hau asko laguntzen, katalogo hauek asko laguntzen dute lehenengo pausuak emoteko. Jakiteko zer egiten ari diren beste enpresek edo beste agenteak eta hortik ideiak hartuz. Orain ulertu dugu pizta bat zer den adimen artifiziala, zer da onortzuk hartzen dute parte ekosisteman, pizkat datutxo batzuk, eta zer da baik. Baik elkarte publiko pribatu bat da, 2021 urtean sortuta, eta zeintzuk dira gure sedeak. Guk egiten duguna da Euskadiren lehiakortasuna handitzea, adimen artifizialaren garapena, Euskadiren lehiakortasuna handitzea modu etiko, kolaboratibo eta burujabean, adimen artifizialaren garapena eta ezarpena azkartuta. Zer esan nahi du hau? Guk guretzat garrantzitsua da teknologia hauek gero eta enpresa gehiago jakitea nola erabili, baina ez da garrantzitsua erabiltzea eta listo. Baizik eta jakitea zertarako nahi dugun, nola egin behar dugun, eta hitz hauek garrantzitsuak dira. Etikoki, ikustiko digu egunean zehar nola etika baita ere adimen artifizialaren legea dakoela Europan eta badauzkagula 2 urte betetzeko, ezta? Orduan da, etikoki kolaboratzen, zeren erronka hau zaila da pertsona, enpresa bat beraien kontuan egiteko. Orduan, behar dugu taldelan moduan planteatzea, eta baita ere burujabea buruan eukitzen, zeren teknologia asko erabiltzen ari gara, eta kontutan hartu behar dugu ea non usten ditugun gure datuak, gure enpresako balioa eta hori, eta orduan garrantzitsua da batzutan ez erabiltzea teknologia orokorrak, baizik eta aukeratzea igual partner edo laguntzaile bat hemen Euskadin, eta zure adimen artifiziala egitea, ezta? Orduan, nortzuk osatzen dute gure ekosistema? Hau sortu zen 16 bazkide sustailekin, eta hortik aurrera ekosistema haunditu egin da, ezta? Orduan gaur egun, sustaileak ez diren bazkideak 40 dira, eta orduan
hirurogei erakunde bazkide gara. Bale, zen badaukagu, ikusi duzunez, hemen bazkideen figura. Zer da hori? Esperientzia edo trakzio gaitasuna dauzkatenak, bai, parte hartzen dute bazkide moduan, baina zer gertatzen da enpresa horiek oraindik ez direla hasi adimen artifiziala munduan. Zer egin dezaketen? Beraientzat badago beste figura bat dela bikerra. Orduan beraiek baita ere parte hartzen dute, baina beste modu batean lehenengo pausuak emoteko, zer den adimen artifiziala ulertzeko eta bar. Orduan, momentu honetan, 25 biker dugu gure ekosisteman. Eta ze aukera daudek parte hartzeko? Badaukagu beti sensibilizazio maila, orduan badaude hainbat gidak, datuak eta hori argitarazten direla ekosistema publiko orokorrarentzat, gero esan dugunez badaudela murgilketa momentuan dauden enpresentzat biker izateko aukera hori, eta baita ere sendotzeko momentuan dauden erakundeentzat hori bazkideak dira, eta orduan beraiek beste erronka esango nuke zailagoak partekatzen dute. Adibidez hori nola betetzea legea edo nola kudeatu datuekin edo nola zer egin aldaketa kulturala daukagun enpresen barruan. Badaude galdera haundiak hor, orduan galde horiek dira talde moduan egiten dutena mail honetan, sendotzeko mail honetan. Orduan, mezu garrantzitsua laburbilduz da agente tipologia eta abiadura guztiek balioa ematen dutela. Orduan, ez du inporta zein momentuan zaudeten, momentu hona da pausuak emoteko. Orduan, hori da pentsatu behar duzuena. Bukatzeko, bukaera hurbiltzen, 5 ardatz estrategikoetan egiten dugu lan. Zeren ez da bakarrik esan dudan hasieran, ez da bakarrik adimen artifiziala erabiltzea, baizik eta galdera gehiago erantzun behar dugu. Ez da teknologia besterik ez, hau erronka sozial eta ekonomiko bat da. Orduan hemen, zein galderak zein galdeekin kudeatzen gara, adibidez, lehenengo, behatokia, hor ekosistema indartzeko eta garatzeko datuak ateratzen ditugu eta baita ere nazioarteko posionamendua lantzen dugu Euskadi mailan. Talentua eta gaitasunak, hemen talentua garapena sustatzea, kultura aldaketa esan dudan moduan, eta aktibo teknologikoaz indartzea baita ere garrantzitsua da. Hirugarrena izango da datuaren estrategia. Hemen lantzen ditugu datuen subirontasuna eta baita ere datu ekonomia bultzatzeko ekimena desberdinak. Laugarrena da adimen artifiziala aplikatua, hemen bai aplikazio praktikoan eta kolaboratiboan esparruak sortzen, hemen dau adibidez esan dudan erabilera kasu katalogo hori ideiak ateratzeko eta bukatzeko posizionamendua baliozko komunikazioa eskaintzen, guk ematen, ala baita ere datuak ematen
ekosistemari adimen artifizialai buruz hitz egiten duten pertsonek gero eta esango nuke hobeto, baina igual bai, izango da, hobeto hitz egiteko, zeren batzutan entzuten dugu albisteetan hainbeste gauza kezkagarriak, eta bai, hori kontutan hartu behar dugu, baina baita ere ikusi dezakegu gauza hauek erraminta moduan, eta ulertu dezakegu sakonduz zer egin dezakegun, ezta? Orduan, ez gaude bakarrik erronka honetan, ekosistemak eman dezake laguntza momentu honetan, adimen artifizialaren heldutasun bidean. Orduan, eguneratuta mantentzeko edo baliabideak sortzen ikasteko nola aplikatu dezakegun adimen artifiziala, baita ere heldutasuna handitzeko aplikazioko espazioetan parte hartu dezakezue, hor badaude aukera desberdinak, segun eta entzun eta listo nahi baduzue, ala joan eta gauzak ukitu eta egin nahi baduzue, eta baita ere, ez da funtzio. Bai, eta baita ere badaude momentuak Apply kongresua modukoan egiten duguna maiatzetan, hor ekosistema osoa elkartzen da, erronkak, zer egin dugun partekatzeko eta zein erronkan dauzkagu baita ere denok jakiteko. Orduan, eskerrik asko eta gero jarraitzen dugu hitz egiten. Eskerrik asko. Perfecto, Laura. Gelditu hemen. Eseri hor mesedez. Bai, eta horrela bitartean. Bueno, eskatu dio Laurari gelditzeko, orain Xabier igoko da. Xabier, egin zura aurkezpena mesedez, eta gero solasaldia egingo dugu. Aurrera. Bueno, egunon guztioi, plazer bada hemen zuekin egotea, eskerrik asko, bai Euskarari elkarteari, aukera hau emateagatik. Eta, bueno, eman didate 10 minutuko tartetxo bat hitz zentroa aurkezteko eta ikerketa arloan zein diren lan lerro nagusiak azaltzeko. Badakizue akademian gabiltzan ontzat 10 minutuko tartea gutxaren hurrengoa dela. Orduan, hemen dagoen aurkezpen horren gidoi zurruna ez dut jarraituko, saiatuko naiz nire ustez importantena dien gauzak esaten, eta mesedez demoraren kontrola eraman ezazu pasaz nadin. Nire burua beldur pixkata ematen dit. Bueno, orduan, justu aurkezpen hau pasan izuen bigarren aukera modun, gero igual erabiliko nuelako, baina, bueno, idoi zurruna ez jarraitzeko modurik onena da aurkezpen aldatzea, eta orduan ja aukera badien baduzue beste aurkezpena jartzeko, bueno, igual hobeto. Bueno, orduan, hasiko naiz kontatzen gu hitz zentroa noiz sortu zen, eta momentu honetan ezertan ari garen. Hitz zentroa bain dela 6 bat urte sortu zen, 2018an, eta, bueno, tokatu zitzaigun sorrera adimen artifizialaren indarraldi ezagun honekin, ezta. Orduan, izan da guretzat, mundu egoera zirraragarri bat, halako batean, aurkitzea, de repente, ni goratzen naiz, itzultzaile automatikoekin aritu ginen urtetan, eta aurrera pentsukitxoak egiten genituen, eta halako batean, bum! Etorritzen eredu neuronala eta sekulako itzulpenak egiten ziren itzultzaile automatikoekin, eta beraz, loraldi horretan egokitu zitzaigun hor egotea zentroan gauza hauek egiteko, ezta. Eta orduan, gertatu zitzaigun halako batean konturatu ginela, ikerketa arloan egunetik egunerako berrikuntza ibilbide zirraragarrian, baina era berean itogarrian sartu ginela.
dena zen berrikuntza, dena zen azkartasuna, dena abiada bizi-bizian zetorren, sekulako emaitza lortze ziren, eta orduan, ibilbide zoro horretan egokitu ginen gu. Orduan, egia da, adimen artifizialaren aparraldian geundela, baina zuzen esatera esan beharko genuke adimen artifizialaren aparraldian genbiltzala, edo gabiltzala gaur egun ere. Ze gelditzeko astirik ez dago. Zergatik ez, bestea beste, mundu mailako enpresarik boteretsuenak hortan ari direlako. Hizkuntzan zentratutako adimen artifizialean, hain zuzen ere gure arloan. Eta horrek behartzen gaitu, nahi badugu besteekin batera ikertzen eta emaitza berritzailea sortzen segi puntia-puntian egotera. Hori da, era berean zirraragarria eta itogarria. Eta hortan ari da gaur egun hitz zentroa. Kontura zaitezte zenbateraino da punta-puntako kontu bat, aurtengo fisikako Nobel sariare eman diete Jofili eta Hintoni direla inzuzten ere adimen artifizial neuronalaren oinarriak asmatu zituztenak. Beraz, hor gaude, hori da gure arloa gaur egun, ez dauka zerrikusi handirik oaindala urte batzuk, oaindala hamarkada batzuk zegoenarekin. Izan ere, esan dut hitz zentroa 2018an sortu zala, baina hori egia da, baina eraberean esan beharra dago baita ere etzela hutsetik sortu hitz zentroa. Gu isa taldeko, hitz zentroa sortu zen isa ikerketa taldearen eta OLAP ikerketa taldearen fusiotik, eta isa urte bat bi gora bera sortu zen 80ko hamarkadaren bukaeran eta OLAP sortu zen 80ko hamarkadaren erdiparean edo. Beraz, urtetako ibilbidea zegoen, eta horri esker ibilbide hori eginda geneukalako lortu genuen nolabait olatu berri hau ere ondo harrapatzea. Orduan, isa dedikatzen da, isaren helburua da idatzizko testuen lanketa automatikoa egitea, eta OLAP dedikatzen da, bere lana da, ahotsezko edo hizketako lanketa egitea. Beraz, bien uztarketa horrek ekarri zuen azken batean hizkuntzaren prozesamendua bere dimensio osoan egin ahal izatea zentro berean. Beraz, hor gaude, hitz zentroan, horrelako lanak egiten, eta momentu hontan, saiatu gea eta esango nuke lortu dugula neurri batean nolabaiteko erreferentzialtasun bat lortzea. Erreferentzialtasuna lortzea garrantzitsua da. Ze mundu hontan ez baduzu nolabaite zure burua agertzen, hor gehatzen zea, estalita eta bestek gain hartzen dizute. Orduan, nik uste esateri badaukagula ez bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan ere hitz-zentroa badala gaur egun hizkuntzan zentratutako adimen artifizialaren erreferente. Eta hor badaude sari batzuk eta eman dizkigutenak, aitortza batzuk eta bar, ez? Orduan, lortu dugu nolabait presente egotea. Are gehiago, hitz-zentrotik pasatu diren batzuk, egin duten nolabaite beren bidea, eta gaur egunean badaude enpresa referenteak, Koere edo Reka bezalako enpresak, mundu mailako enpresak, nun, adibidez Rekaren sortzailetako bat hizkidea da, eta beste bi enpresetan, Koere eta Rekan ere, badaude gurekin tesia egindako eta hitz zentroan ibilitako kideak, oraindik gurekin harremana mantentzen dutenak eta enpresa horietan lanean. Beraz, nolabaiteko konexio hori mundu mailako ikerketaren zera horrekin, olatu horrekin mantentzen dugu. Zertara dedikatzen da gaur hitz zentroa, hori zen aurkezpenerako jarri zidaten bigarren galdera, zein dira ikerketa gai nagusia gaur egunean gure arlorrean. Bueno, lehenengo eta behin, nik esango nuke gaur egunean denbora gehien dedikatzen jogula hizkuntza eredu handien sorkuntzari, hizkuntza eredu sortzailei. Badakizue hor beti aipatzen da, nolabait ChatGPT, nolabait adierazteko hori da hizkuntza eredu sortzaile bat. Hau da, hizkuntza eredu bat gai dena hizkuntza tajuz egoki sortzeko. Hori izango litzateke eredu fundazional bat edo sortzaile bat, baina gainera ChatGPT bezalako ereduek gaitasuna dute elkarrekintzarako. Hau da, erabiltzaile batek edozein eskaera egindare, eskaera hori ondo ulertu eta eskaera horri ondo erantzungo dion testua edo sortzeko. Eta gu, momentu honetan, nahi duguna da, horlako gaitasuna duen tresnak, baliabideak sortu Euskararen mundutik. Hori da gure lan hildo nagusia. Beraz, hizkuntza ereduak sortzea, euskararako bereziki, eta hizkuntza eredu horiek sortzea gure herri baloreak aintzat hartuta. Horrek esan nahi du, kulturari
nolabait jaramon egin behar diogula, errespetuz tratatu behar ditugula gure baloreak, eta baita ere ikuspegi etikoa oso garrantzitsua dela. Bai, esan nahi dut horrekin, alborapenak edo bazterkeriak edo saiastu behar ditugula sortzen dugun horretan. Hau ez da lan makala, ze dakizuen bezala hizkuntza ereduak sortzeko egiten dena da, nolabait bazka da jadanik sortutako testuak, hortik elikatzen dira hizkuntza ereduak. Beraz, jadanik sortutako testuek ez badituzte baldintza horiek betetzen, neurri zuzentzaileak hartu behar dira tresna horiek hobeto jokatu dezaten. Eta hori beti da, eginkizun gutxinez zaila. Ez dut esango ez denek egingarria, gauzak egiten dira, baina zaila bai. Hori beraz alderdi bat. Bueno, ja, ontazko jarrituko dut. Gero, bigarren puntua guretzat importanteana da multimodalitatea esaten diogu. Gaur egunean badakizue hizkuntza ereduak ez dutela hizkuntzarekin bakarrik lan egiten, baizik eta interakziorako edo elkarrekintzarako bestelako formatuak ere erabiltzen dituztela, demagun irudiak, bideoak eta horrelako gauzak. Taldean badago lan lerro bat horretara orientatuta. Eta justu ere aurreko astean tesi bat defendatu zen, nun justu irudiekin lan egiten zuen. Hori da beste lanlerro importante bat. Bestea, arlo jakinetan doitzea edo entrenatzea gure sistemak. Esate baterako humanitateen arloan. Humanitateen arloan oso garrantzitsua da, sare sozialetan eta lan egitea, eta galdera hoiei erantzungo dieten sistemak egitea, ezta? Ikertu nahi duenak humanitateetan edo gizarte zientzietan edo horrelako gauzetan. Hori ere badugu eta horre ere badauzkagu soziologoren bat edo beste lanean ari direnak eta gaina lortu dutenak prestakuntza teknologikoa ere gauza horiek egiteko. Iruditzen zaigu profil humanista hori edo gizarte zientzietan aditua den jende hori, baina aldi berean oinarri teknologiko on badaukana oso interesgarria dela gure gizarteari begira. Eta horretan ere ari gara. Badira gero kontu transversalak lan egiten dugu datuen bilketan eta hoien antolaketan, hori ezinbestean egin beharreko gauza da, eta gero badago beste arlo bat adimen artifizial berdea edo esaten den hori, entzungo zenuten green computing eta horako kontuak, eta horrek zerrikusia dauka energia konsumoarekin eta nolabete jasangarritasunarekin. Dakizuen bezala, adimen artifiziala oroar oso energia konsumitzailea da, eta horrek sortzen ditu nolabaiteko beste kezka batzuk ere bai. Nahi badugu adimen artifizialean aurrera egin, baina gizarte jasangarri bat izan, horrek behartzen gaitu, ikertzera, pentsatzera, nola egin ditzakegun gauzak, hainbeste datu edo hainbeste konsumori gabe. Eta horretan ere ari gara ikertzen. Beraz, marko orokor horretan, aipatu ditut lan lerro batzuk, hori denak importantea dira eta hortan ari gara. Gaur egunean, baditugu proiektu batzuk, esango nuke, proiektu puntualak ez ezik, kasik egitasmo iraunkorra direnak, eta horiei aipamen bat egin nieke. Badaukagu proiektu bat, justu orain bukatu dena, baina nire ustez adierazten du pixka bat zein den gure filosofia. Guk, esan dizuet, ikerketa egiten dugula, saiatzen garela bikaintasuna lortzen nolabaite referentzialtasuna lortzeko, baina era berean ez dugu hasten gure erroan nun dauden, eta gure erroak daude Euskal Herrian eta Euskal Komunitatean. Eta hori izan da gure misioa, gure eginkizuna hasiera-hasieratik. Orduan, horrek zertara behartzen gaitu, ikerketaren zera hortan mundu hortatik pixka bat apartatzera, edo hori baino irismen zabalagoa izatera, eta horretarako saiatzen gara transferentzia egiten eta gure ingurune sozialarekin ere harremanak izaten. Eta hori dela eta adibidez parte hartzen dugu plana diseinatzen direnean, gure ikuspegia ematen, ezta? Orduan, Europa mailan egintzan bazane alako egitasmo bat, European Language Equality deitzen zana, hori sortu zen 2018an Europako Parlamentuak onartu zuen alako adierazpen batetik, nun esaten zen Europako hizkuntzen berdintasun digitala bermatu behartzela. Eta hor, sortu zen lantalde hortan, 5 partaide nagusi zeuden, eta horietako bat hitz zentroa izan zen, nolabete Europako bide hori diseinatzeko. Nolabete horrek erakusten du, maila hortan ere, nolabete gure ikuspegia, hau da, hizkuntza gutxituen edo baliabide urriko hizkuntzen ikuspegiare txertatzearen garrantzia. Hori da, proiektu bat, nik uste nabarmentzekoa. Beste bat, nabarmendu nahi dut, eta momentu honetan, badaude Europan alako azpiegitura teknologikoak,
Europa osoari begira lan egiten dutenak, baliabideak eta tresnak eskainiz ikertzen dutenei. Eta orduan, hor, estatuak dira kide, eta guk ahalegin handia egin dugu Espainiako estatuare sar dadin azpiegitura horietan. Eta, bueno, hor, bi azpiegitura horietan sartu da, Klaria deitzen da egitasmo hori, eta gu gara momentu honetan Espainiako Klaria gunearen bulego teknikoa eta koordinatzaileak. Eta horren barruan, ikusi dugu nodo bat sortu beharko litzatekela euskarazko baliabideak sortzeko eta azpiegitura hortan sartzeko. Eta hor, Klaria da egitasmo hori, eta hortan ari gara lanean, eta jakin dezazuen adibidez, eta aprobetxatuta diputatua hemen dagola, Gipuzkoan ez deialdian, lortu dugu finantziazioa olako egitasmoak aurrera eramateko. Eta hortan ari gara. Eta hor badira baita ere beste proiektu batzuk, adibidez Linguatek IA proiektua, hori Elhuyarrek koordinatzen du, eta hor ari gara ez euskararako bakarrik, baizik eta Europako beste hizkuntza gutxitu batzuei begiraren nolabaiteko gure esperientziak eta gure ezagutzak eskaintzen. Eta hor proiektu hori hizkuntza transpirenekoetarako da, eta hor Zitanierarako eta Aragoierarako eta ari gara, daukiguntxoa erakusten, eta alde neurrien baita ere baliabideak sortzen hizkuntza horietarako. Eta bukatzeko, 10 minutu pasa dira. Bai. Minutu badakazu bukatzeko. Bale. Bukatzeko, aipatu nahi nuen, katedra bat ere sortu dela. Katedra hau Espainiako Estrategia Nacional de la Inteligencia Artificialetik sortu da, eta hainbat katedra, baina bat goiburukoa zen, aurrez definitua zen, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak. Eta hau lehiaketa bazan, eta aurkeztu ginen, eta hitzek lortu du katedra hori. Orduan, guretzat hau sekulako abagunea da, benetan Euskal Herrian gaina kokatzen geha naiz eta esaten dizuen bezala estatu mailako irismena duen katedra horrek, baina hor katedraren helburu nagusia dira prestakuntza lantzea, hau da, adituak eta jende nolabait arloa menperatzen duen jendea prestatzea, baliabide konputazionalak eskuratzea prestakuntza lan horretarako, ze dakizuen bezala, lehen aipatu dut, konputazionalkik oso neketsua dire prozesu hauek, eta hor erakusteko ere behar izaten dira baliabideak. Eta gero, gure ingurune, hauek, katedra hauek dira enpresa eta unibertsitatearen artekoak. Eta orduan, enpresekin ari gara elkarlanean baita ere horrelako, katedra honen lanak eta emaitzak partekatzeko eta elkarrekin gauzak egiteko, ez? Gero aukera badugu, igual, gero solasaldian honi buruz gehiago itzengo dizuet, baina bakarri bukatzeko esango dut, justu atzoko albiste izan zalako, katedra horrek behartzen gintuen enpresa nolaite sortzaile bat izatera, enpresa hori da Abature, nazioarteko enpresa bat, gurekin elkarren sortu da katedra, baina gero atxikitze prozesu bat ireki da, eta atzoko albiste izan zen, gure inguruko 3 enpresa katedrarekin bat egin dutela, tartean dira Euskaltel Mas Orange, Ikerlan ere, eta baita ere Elhuyar Fundazioa. Beraz, nik uste oso albiste hona dela, momentu honetan biziri dagoela gure arteko elkarlanerako zera hori, bide hori, eta nik uste katedra honek hasteko 3 urteko beste bat, 4 urteko iraupena izango du, baina pentsatzen dugu luzaroan arnasa luzeko proiektu izango dela, eta aurrerantzean ere katedrak iraungo duela. Perfecto. Bueno, solasaldia apur bat laburtzen saiatuko gara, baina hasi nahiko nuke galdetzen zure kasuan, Laura. Aipatu dituzu erronkak, aipatu dituzu aukerak zure aurkezpena egin duzunean, baina zer pauso eman behar ditu enpresa batek adimen artifizialarei dagokionez atzean ez geratzeko? Vale. Entzuten da? Bai, vale. Baiken badaukagu gida bat, justo hori erantzuteko, nik esango dizuet igual garrantzitsuena, baino interesatutak baldin basaudete, esaiguzu, bale? Hemen, lehenengoa izango ez litzateke zertarako galdera pentsatzea. Negozio kasu argi bat definitzea, jakitea, ez da? Orduan, zer egin nahi dugun, enpresan edo zertarako behar dugun.
Bigarrena, aipatu dut lehenengo da inspirazioa. Bale, hori egin nahi dut eta nola egin dezaket, inork egin du hau nik baino lehen, horretarako badaude kasuen katalogoa edo norbaiti galdetu, baita ere hori inorbait baldin ezagutzen baduzu, galdetu. Hirugarrena izango litzateke, datuak baldin badauzkagu jakitea. Eta ez badauzkagu, pentsatu nola hasi dezagun biltzen, edo nola izango litzateke, datu nola bildu datuak. Eta gero, estrategia gradual bat behar dugu. Orduan, hor, esango dizuet gauzatxo batzuk kontutan hartzeko, adibidez, nortzuk egingo dute proiektua, zein pertsonak egongo diren hor parte hartzen, orduan, ze inbertsioa egin nahi dugun talentuan, barruko taldea baldin bada, ala kanpoko taldea baldin bada, identifikatu, eta baita ere, zein kultura aldaketa ekarriko digu prozesu hau, zeren garrantzitsua da pertsonak proiektuaren barruan sartzea. Orduan, talde baten lana aldatuko baldin bada, beraiek baita ere parte hartu behar dute pentsamendu eta diseinu prozesu horretan. Eta bukatzeko lankidetza esango nuke. Ez baldin badau, enpresa batek ez baldin badaki nola hasi, jakitea besteok igual eman dituzte pausuak beraiek baino lehen eta laguntza hartu dezake. Enpresen parte horrez harago, hasieran ere aipatu den alderrietako bada pixka bat hizkuntza kudeaketarena, lurraldea eta ez? Hizkuntza kudeaketari dagokionez, zein abantaila eta zein arrisku eskaintzen dizkigu adimen artifizialak? Ezakit. Egiten erresagoa da galdera hori alare erantzuten baino. Baina, nik uste saiatu behar degula positiboak izaten. Nik uste eunen aurrean bi jarrera litezke, baina nik uste nahiago nuke nik aukerei begiratzea. Nik uste gaur egunean adibidez bilera hau nahi bagendu formatu eleaniztun batean egin, ezta? Entzulen artean euskaraz dakin jendea egon eta gure arteko komunikazio normal bat egon, gaur egunean teknologiak ia oso eroso egiteko edo eroso egiteko modua ematen duela. Eta nik uste hori aurrerapen handia dela gurea bezalako gizarte batean. Hau da, euskaraz sortu nahi bada eta gure inguruko jende ez euskaldunengana iritsi, hor gaur egunean teknologiak asko aportatu dezake, hori hasteko. Egia da, gero, beste arrisku batzuk ere egon daitezkela. Adibidez, badakigu eraberean teknologiak aukera ematen duenez euskarara ekartzeko gauzak, esan dezakegu, nik euskararekikoak betetzen ditut, nahi dudan hizkuntza erabili, eta gero erakusten dut euskaraz eskatu diaten hori, eta orduan, hor sortzen den galdera da, euskarak zer rol jokatzen duen prozesu hortan. Hau da, nolabait hizkuntza sortzailea eta komunikazio eta lan hizkuntza edo dan besterik gabe itxura egiteko hizkuntza bat. Ez orduan, arrisku hori ere egon daiteke. Orokorrean esango nuke eta enpresei begira, gaurko gaiari begira, eleaniztasunak dala balore bat berezkoa eta eleaniztasunaren kudeak eta erraxagoa egin daitekela olako baliabide teknologikoak erabilita. Ari naiz pentsatzen, adimen artifizialaren erabiltzaile diren enpresak. Uste hor badagola aukera bat munduaren aurrean agertzeko hizkuntza askorekin eta tartean noski, gainera nik uste hori aurkezpen txartel ona dela euskal enpresak euskarazko balorekin eta euskarazko presentzia oso nabarmen batekin azaltzea. Baina beste hizkuntzak ere nolabait erakuslei horretan jarrita. Uste dut hori importantea dela. Eta gero beste kontu bada arloko enpresak teknologikoek ze
ahal eta ze gabezia edo ezintasun neuki ditzakete mundu hontan. Eta lehen ere hasieran esan dut, gaur egunean mundu hau dominatzen dute enpresa oso handiek. Haiekin guk ezin dugu konpetitu. Tontakeria litzateke guain planteatzea guk enpresa handi horien pare edo hori ja ahaztu, hori beste eskema batekin jokatu behar dugu. Eta orduan beste eskema batekin jokatzeak esan nahi du ikusi behar degula guk zer eskaini dezakegun gure gizartean, enpresa txikiak izan da, hemen hala da, gure Euskal Herrian dauden enpresak oro har txikia dira, ze aukera dauzkagun gure nolabait eskaintza bat egiteko, ez? Eta hor uste dut, niretzat da, produktu enpresa izatetik zerbitzu enpresa izaterako tarte hori. Hau da, guk ezin dugu konpetitu copilot batekin edo Googleek ekarriko ditun Gemini eta ez dakit zer da. Horiek oso tresna onak eskainiko dituzte euskera barne hartuta gainera, espero dezagun. Baina gu zer eskaini dezakegu? Eskaini dezakegu antzera funtzionatuko duten produktuak, baina gainera atentzioa, zerbitzua, gainean egotea, neurrira egindako produktuak. Zuek zer nahi duzue, domeinu honetan nahi duzue, toizue. Guk eskainiko dizuegu gertutik, lokaletik, beste handi horiek eskainiko ez dizutena. Eta uste, ikuspegi horrek ematen digula aukera, gure txikian ere, nolabait ekosistema honek bere lanak aurrera atera ditzan, eta enpresa sare horrentzat baliagarria izan dadin. Ez dakit, Laura, zerbait gehiago gehituko zenukeen Xabirak esan duenari. Ados nago, uste dut hori da ideia, ezta? Jakitea zeintzuk diren gure abantaiak, gure indarrak eta hortik jokatu, bai. Ez dakit galderaren bat egin nahi duzuen norbaitek, zalantzaren bat garitu den, ez dakit, bai. Aber, minutu bate, mikrofonoa hemen, mesedez, eskerrik asko. Kaixo, niri gustoko litzateke jakitea zenbat denbora daramazuen lengoaia modelo hauekin lan egiten? Bai, claro, lengoaia modelo hauek aipatzen dituzunean, gu hasieratik ja hasi ginen badakizu GPT-3 eta aurreko bertsioak gehiago zirela ziren hain generatiboa bai, baina enkoderrekin, eta hasi ginen pixka bat transformerrak eta ez da ezagutzen dituzun lehenago. Guk 2018an sortu zenean hitz, ja ordurako itzultzaile automatikoak eta neuronalak eta ja egiten genitun. Hori lantzen gendun, eta ikusi besterik ez dago, arrakasta kasu bat aipatuko dut. 2000 urtean zen, baina ja sortu ziren geuk egindako itzultzaile automatiko neuronalak. Eta sortu ziren esan dut, bat baino gehiago sortu zelako. Eta gaur egunean gure jendeak erabiltzen du itzuli, erabiltzen du elia, erabiltzen du ulertzen. Orduan, horrek esan nahi du, enpresa handi horiek dauke Google Translate, DeepL, ez dakiz zer, beste itzultzaile oso onak, baina guk ere baditu gureak, eta gainera oso duinak dira eta erabilgarria dira. Orduan, zure galderarekin jarraituta. Gero noski ereduiek evoluzionatu dute, eta gero sortu dira eredu sortzaileak. Eta guk horiekin, igual eredu sortzaileak ikertzen, igual 2 urte badaramugu horrekin, eta hor ere sortu dira eredu sortzaileak geure mundutik. Egia da, eredu aurre entrenatuetatik sortu direla, nik dakidala behintzat Euskal Herrian sortu dira 2 familia bezala, batetik latxa sortu zen, gure hitzentroan, dala azkenean llama biren gainean egindakoa, eta gero oraik sortu du llama eus, dala llama 3-ren gainean egindakoa. Baina orduan horrek esan nahi du, ezagutza badaukagula hizkuntza eredu handiak sortzeko. Eta hori oso importantea da. Eta hori toki guztietan ez dago. Ez dakit beste galderaren bat? Bai, badirudi ez lidon galderaren bat dagoela. Bale, igual bigarrenera jo dezakegu, zeintzuk dira adimen artifiziala erabiltzeko aukerak etorkizun iraunkorragoa lortzeko. Bada horretarako eremu dedikatu bat, Laura, zakit? Bai, iraunkorrago jasangarriago. Ja, aipatu duzu zuk zure hitzaldian.
Jasangarritasuna da erronkarik handienetariko bat, ezta? Alde batetik erabili dezakegu adimen artifiziala energia erabilera txikitzeko, ezta? Badaude erabilera kasuak hortan, baina egia esanez badakigu gaur egungo adimen artifiziala energia asko behar duela entrenatzeko. Orduan hor, badaude, igual zuk esango duzu, esan dezakezun, badaude ikerketak eginez, esan duzu, datu gutxiago erabiltzeko, prozesamendu gutxiago erabiltzeko, baina egia esanez hor gaude eta nik esango nuke baita ere, enpresa handi horiek, beraien bidea daramate. Orduan, hor, gure balioekin egin behar dugu ahal duguna, eta hori da gertatzen ari dena, ikerketa munduan, eta baita ere industria arloan, beraiek adimen artifiziala erabiltzen dute, hori, ahalik eta posible denean, energia gutxiago erabiltzeko, baina erronka handienetariko bat esango nuke. Bai, eta ados nago esan duzunarekin, ez daukat askoz gehiago gehitzeko, ikerketa gaia da, nik uste sensibilidadea behintzat sektore batzuengan badagola, aleginak egiten dira, baina errealistak izan da, gaur egunean ez daukagu olako galdera bati modu positiboan erantzuteko aukerarik. Eta azkenik, beste galderari joz, pixka bat itxiera moduan, nora jondezakete, nik uste zure aurkezpenan ere pixka aurkeztu aipatu dituzulaz, baina nora jo dezakete enpresek adimen artifizialean sakondu nahi balin badute. Nik esango nuke ez dutela erabili behar besteok egiten ari direlako, ez da hori, baizik da pentsatzea beraien arloetan, beraiek daukaten munduan, zer egin nahi duten, zertarako. Guk beti joaten gara ara, zertarako erabili dezakegun adimen artifiziala. Galdera hori bakoitzak erantzun dezake. Ez da, edaitzen duzu enpresa bati eta beraiek badaukate erantzuna. Beraiek eukiko dute erantzuna gero teknologikoki nola egiteko, hori bai. Hor lagun dezaketela datuak baldin badaukazu, ala jendea, taldea, prestakuntza, hor badau askoz gehiago enpresak pertsonak laguntzeko. Nik esango nieke, hasteko, pentsatu zertarako egin dezakezu, erabil dezakezu tresna hauek, eta behar baduzu, erabilera kasu katalogo hori inspiratzeko. Orduan bai, baina esango nieke, alba dute hastea momentu honetan oso garrantzitsua dela. Primeran, mila esker bioi. Bai, noski, barkatu. Bai. Ez que uste azpimarratzeko moduko gauza batzu badaudela, bat talentuaren kontua. Talentua sortzea ze importantea den, uste urri gabiltzala, jendeak nabaritzen dugu, eskatzen du, teknikariak behar ditugu adimen artifizialean, eta hizkuntzan zentu adimen artifizialean lan egiten dakitenak, orduan horre inkizun potoloa daukagu herri bezala. Bigarrena, ze garrantzitsua dan kode irekiko ereduak sortzea. Zerbaitek aukera eman badigu guri adibidez bide bat egiteko izan da halako batean enpresa batzuk erabaki dutelako beren ereduak kode irekian uztea. Bestela, hemen eredu pribatiboak egiten badira, orduan hor gure bideak talka egiten du. Hirugarrenik esaten degunean talentua bai, baina prestakuntza oro har. Esan nahi dut, enpresetako zuzendaritzan daudenak eta bar, gutxi gora berako ezagutza bat eukitzea. Ez dute esaten ezagutza tekniko sakona, baina bai jakitea
arlo honek ze ahal ditun, ze aukerak eskaintzen ditun, enpresetako antolamenduan horiek nola txertatu erabakitzeko. Eta hortarako iruditzen zait importantea erabilpen kasuak eta ondo zehaztea, jakiteko benetan horretan nola landu egin daiteken. Bueno, gutxinez 3 alderdi horiek usteet importantea direla, eta laugarrena eta mezu positibo batekin bukatu nahi nuke, gauza ahultasunak egon diko dira ez dut ukatzen, baina gaudaukagun ekosistema ez da baliabide urriko hizkuntzen artean, eta hau usteet hala dela, Euskal Herrian daukagun ekosistema benetan dauzkagun baliabide, komunitaterako oso ona da. Hemen badaukagu jendea gaiaz dakiena, badaukagu enpresak eta ikerketa zentroak horretan ari direnak, hemen ikusten ditut, Trebe, Bikontek, Eluiar, Orai, hor gure inguruan badago jendea eta gainera ohitura daukagu elkarrekin proiektuak egiten. Orduan, hor badago ahal bat, gure neurrikoa baina ahal bada. Elikatzen bada hori, ekosistema hori erakundetatik eta bar, eta gai badin bagea bide bat, plan bat eratzeko, uste dut Euskal Herrian badagola gaitasuna, adimen artifizialaren olatu hontan, lehen esan duan bezala, aparretan egonez, baizik eta aparretan ibiltzeko eta aurrera egiteko. Zoragarri, Xabier, mila esker bioi, eta jarrai dezagun. Eskerrik asko.